Zidetekeen, dakagu polimero eta konpositeen unitatea, eta bertan egiten dugun ikerketa dago bideratua materialak hobetzea, material plastikoak. Batez ere, gaur egun, plastikoak dakaten birziklagarritasuna eta sostenigarritasun arazoarekin, hemen egiten dugun ikerketarekin saiatzen gea plastikoen birziklagarritasuna eta sostenigarritasuna handitzen. Horretarako, dazkagu bi lan nagusi egiten dugu plastikoekin. Bi aldetatik saiatzen gea birziklagarritasuna hobetzen. Alde batetik, konpositeen birziklagarritasuna. Zer dira konpositeak? Adibiderik arruntena da, bizikletetan erabiltzen diran kuadro de karbono edo esaten dianak, horiek leheno aluminozkoak eta izaten dira, baino harinena da karbono zuntzez egindakoak. Horiek dakate erretxina bat, eta horren propietate honak eukitzeko erretxina hori gero birziklatzea oso zaila izaten da. Orduan hemen egiten dugun ikerketa nagusia da hori hobetzeko. Bizikletetan bezala, hegazkinetan dauden hegalak eta parke eolikoetan dauden palauek ere, material horietakoak dira. Eta horrek sortzen du hondakina bukaeran hori birziklatzea garrantzitsua eta ezinbestekoa da. Orduan hemen egiten dugun ikerketarekin da, hemen dagoen erretxina edo material plastikoa, zuntz horiek lotuta egoteko birziklagarriagoa izatea. Hemen ditugu adibide batzuk, guk dakagu garatuta erretxina bat, nun asko zerrixago birziklatzen da. Hemen ikusten baldin bada, hau da karbono zuntzezko konpositea, hemen bere osotasunean eta ondo egin da. Eta gero erretxina hau, disolbatzaile espezifiko batzutan sartuta eta nahiko errex, kendu daiteke eta birziklatu daiteke zuntza oso errex eta kalitate oso onarekin. Hori da alde batetik egiten dugun ikerketa. Gure lanean zer da, erretxina hau formulatu, gero propietateak neurtu, eta helburua da erretxina hau izatea gaur egun erabiltzen dena bezainona, propietate berdinarekin, baina gero, bere erabilera bukatutakoan, birziklatzea errexa izatea. Hori da gure ikerketarekin eta jakitzarekin lortu behar da. Kaixo, hasteko galdetuko nahi ditut abertze eraman zuen zientzelaria izatea. Zientzelaria izatea, hasieran kimika ikastea erabaki nuen, institutuan asignatura horiek nitulako gustoko. Lehenengo kimika eta fisika gustatzen ditzaizkidan, orduan horrekin, kriterio askorik gabe. Hori gustatzen zitzaidan eta kimika ikastea erabaki nuen. Eta gero kimika egiten nahi nintzanean, laborategiko praktiketan eta irakasle batzuk animatuta, gustora neolako eta gustatzen zitzaidalako, animatu ziaten eta hor jarraitu nuen tesia egiteko aukera eman ziaten eta gustora negon eta tesia egin nuen eta gero handikan zoaz ikusten ze aukera dauden eta azkenean zentru teknologiko batean zientzialari eta oso gustora egin esan. Eta ere, zure karrera zehar izan da zure arnondizunik importantera? Guk, esan izuten bezala, gure lana da polimerotan eta materialen zientzian arlo pila badaude eta nire arloa da materialen arloa eta materialen barruan polimeroen arloa. Orduan, polimeroak gaur egun dakarten birziklagarritasun zaitasunarekin, batez ere eman dugun aurrera pausua polimero horiek birziklagarriagoak izatea, nire ustez aurrerapen eta ekarpen nahiko interesgarria da zientziarako. Jada handia dago horrekin eta lortzen nahi gian material berrien birziklagarritasuna askoz ere hobeagoa da eta hori uste dut. Eta hortan jarretu bat, no? Eskerrik asko, Alaitz. Zu behin,